Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Mutua deia darka jendeari esaten, horra ere tartean guztiak entzuten. Ai, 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 mutila, hori luklukainka. Zirzar, zirzar, notizia dakar. Zirzar, zirzar, soinuta zalapar. Zirzar, zirzar, eguzkia berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojako zikarri jasotzan, ta monarkikoak, Errepublika, gora! Ai, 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 mutila, hori luklukainka. Zirzar, zirzar, notizia dakar. Zirzar, zirzar, soinuta zalapar. Zirzar, zirzar, eguzkia berde jarri dela bar. Akabo saltsa ikastaroak eta bizikletan ibiltzea. Zer diozu, Pepillo, primeran dantzatu duzu elegante. Bai? Noski. Hala uste duzu nagusi? Michael Jacksonek el luke hobeto dingo. A ver, banekien, sari nagusi eskuratuko dut, seguru. Ze sari? Michael Jackson imitatzeko txapelketa batera puntatu naiz. Ui, Pepillo, barkatu baino, ez dut uste lehiaketa hori irabazteko aukera handi duzunik, eh? Lase. Entrenatzen azkenean, ditxosozko txiribuelta hori dominatzea lortuko dut. Ziur! Ez da hori, Pepillo. Lehiaketa ez da Michael Jackson imitatzeko. Ez. Ez, begira, hemen Mieltxo Saralegi jartzen du, Mieltxo Saralegi, Leitzako harri jasotzailea.
Ai, ene, animo, ez etxi, Talentu itzela daukazula erakutsi duzu. Aldatu mutur luze hori, Baina izena eman dut. Apuntatu egin naiz. Eta haren ezin dut atzer egin. Eta erridikula egingo dut publiko guztiaren aurrean. Eta parre egingo dut entrenatu guztia. ondo eta kitxo, Ara, ikatza jasotzen hasiko gea. Geroz eta pusketa handiagoekin saiatuko gara. Eta azkenean, 500 kiloko harria gobernatuko duzu. Zuk uste? Noski? Ez altzara ba, Pepito handia. Pepito paregabea. Trikitraka trikitroneko makinari hau sarta. Bai, arrazoi duzu nagusi. Aiako harria altxako dut. Ez, hanbotuko aitz punta. 3 erregeen maila. Eta entrenatzen jarritzen badu. Bale. Emozionatu gabe, Azteko, ia zozketa kutxa honeaino ekartzeko gaizean. Hori miliskatuta dago, bere ala nagusi. Ai, tipo neko handikan ez dakira gurtzen, Zue jakingo duzu ez da? Seguru badakizuela irakurtzen? Ia ba. Ara, haze Michael Jackson zale kuadrilla bilduen arrasaten gau. Ia ba, talde gorrian nor dugun gure gaurko lehiaketan. Esate baterako. Ia ba, Josu Diaz! Aupa Josu! Askar, korrika! Animo Josu! Listo naizela, azkenian! Jesus, ez aldakazu jolasen azteko gogorik? Bai. Bai, ala, txerrinda eramateko prest? Bai. Bai, ederki ba, ia ba, bigarrengo lehiakidea zein dugun. Talde gorriko beste partaidea, ikus dezagun. Nerea Larrañaga! Ia Nerea non dagoen? Ebetxe! Azaldu da gure Nerea, arratsaldeon Nerea, zebo! Arratsaldeon, ondo. Ondo, ederki bat talde gorria osatuta daukagu lagunok. Oso eta orain badakizue, talde urdineko ikazkinen txandala! Hoxerenengoa... Eta plen partaidea, Aitor Olañeta! Arratsaldeon, Aitor! Arratsaldeon. Sasoitxo etorri altzea, bizikletaren bila? Bai. Oso ondo, horrelako jendea behar dugu. Eta zurekin talde urdinean arituko den laguna... Beñat Arrieta! Arratsaldeon, Beñat. Arratsaldeon. Patxar oso galanta zerazu, Bueno. Bueno, bai, model, bai. Beraz, hona hemen talde urdina eta talde gorria hor. Hori da, eta badakizuen lehiaketa baino lehenago prestaketa txiki batzuk egiten ditugula, ezta? Ba hori esandakoa, tita batean hementxe eukiko gaituzue, gero arte lagunok, agur! Kaixo! Kaixo, kede peixo! Arratsaldeon, Mondrago! Oi. Senekatuta nagoen. Barkatu beharko duzu bada, bakizue. Ni bezalako artista handiak atxeden asko behar dugu, Atxeden handia, Atxeden hartu behar dut.
Hau dau artista. Artista ez, artista terdi. Txiribiribi, poron-pon-pon, txiribiribi, txiribiton, txiribiribi, poron-pon-pon, txiribiribi, txiribiton. Eta hau berriz, artista infinitoa. XXXXXL artista. Gara. Artista ez, kopista. Txiribiton, kopiatzaile. Jopenas, ze txukuna den, txiribiton, Jopenas, ze traketxe eta baldarra izen, babolio. Txiribiribi, poron-pon-pon, txiribiribi, txiribiton, txiribiribi, poron-pon-pon, txiribiribi, txiribiton. Hau dau marka. Benetan alferrak zarete mirrita txiribiton, alferrak. Ojo! Txirri gu ez gaituk alferrak, Eguzki hartzenari gaituk, xarautzeko turisten antzera. Orduan nik ere aurki baten bila joan beharko dut, berala etorriko naiz. Oa, ea beste zirko batek kontratatzen hauen. Oi. Plasta mortala da, aspergarria, Txiribiribi, poron-pon-pon, txiribiribi, txiribiton, txiribiribi, poron-pon-pon, txiribiribi, txiribiton. Txiribiton, sentitzen dira, baina kontu bat esan behar diat, Ez daukak bat ere estilorik, Nik turista ematen dira, turista ederra, doktorea, ikordea, solarium batean galduta dabilen elefantea. Kontuz, babolio. Ja, txingurri bat xanpatu duk. Ekologista izan behar dago, bera txingurri txortxe zikoa. Gaxo, horror, bai. Xalduk ikusten. Hortxe daukak txingurria. Baiet, hor txingurri badagoela. Bai, badago. Beira, txigiton. Beira, sakondo. Makurtu di, eta nuk erakutsiko diat non dagoen txingurria. Ze babua den, beti pikatzen du. Txiribiton, potolon. Ze? Beste txingurri badagoela hor? Hor ez zago txingurririk, impiusiblea. Bai? Seguro txingurria dagoela? Ea, nork esan du txingurria dagoela. Ea ba, ea, non dagoen, txingurri hori. Ez zaok munduan, nirri engainatuko dueni. Bina, apastillaz. Mirri, txiribiton, tamalez ez dut inon ere aurkirik aurkitu. Baina gauza polita ekarri dut zuentzat. Bai, kategoriazko turistak zaretenez, munduko freskagarririk freskagarriena ekarri dut zuentzat. Arroja benga! Kirtena eta sega potoa. Pizti arriskutsua izorize. Zuek bai zaretela gamberro arriskutsuak. Batez ere, mirri. Stop,
Ni artista handia nauk, Ikeuk aitortu dugu lehenago, Artista terdi. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. danborranik jotzen dut. Prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. biolinanik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. turutanik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. txindatanik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Esate baterako lehenengoaren izena Josu Diaz da. Haupa, arratsaldeon. Atxaldeon. Arratsaldeon. Aizu, Josu, galdera bat, ze pelikula da zuretzako oberena? Spiderman. Spiderman da zeatik? Zergatik salbatu itzen da munduari. Mundua salbatzen durako? Ez da aukera makala. Eta bigarren lehiakideak Nerea Larrañaga izena du, ezta? Bai. Nerea, zuretzako zein da munduko pelikulariko oberena? Los Increíbles. Los Increíbles zeatik? Porque isa dagonian leku batzua salbau itzen dau. Ara, ez da aukera makala ere ez dira, animatuta ikusten zaituztet, eta txaloak merezi dituzte gure gaurko talde gorriko lehiakideek. Oso do lagunok eta honamen talde urdina Michael Jacksonen jarraitzaile trebez betea. Nor dugu hemen, model, esan zure ezena? Aitor Olañeta. Aitor Olañeta, erakutsi guzu nola ensaiatu dugun. Hori da, txiribuelta, motel, oso ondo, nere eskolakoa. Eta nor dugu hemen? Beñat Arrieta. Beñat Arrieta, ea, txiribuelta hori, Beñat. Motel, oso ondo, oso ondo. Txolo Eskuzabala, eta orain, gure Felipe maitea besterik ez da falta. Felipe, ator! Hemen dugu gure Felipe, badator!
Nerea eta Josu gure lekuak hartuko ditugu. Eta Josu, zure txanda da, beraz. Ikuste duzu nundakazun zure lekua, eta hasi nahi dezunean, haupa Josu! Jaba, terki, bi, primeran, iru, kosusmotel, jaba, lau, ondo, epa, sartu da, sei, bai, jaba, zazpi, oso ongi zabiltza da, zortzi, ederki, bederatzi, ene Josu, amar, primeran egin duzu Josu, amar sartu ditu guztira Josu, eta orain Nerearen txanda da, jaba Nerea, hartu lekua, bat bitairu ekin, iepa bat, ongi, ederki, iru, epa, jaba, epa, animo Nerea, lau, bai, hau da indarran eska, bost, ongi, sei, oso ongi, zazpi, bikain, epa, ederki ba, Nereak ere primeran egin du, zazpi sartu ditu, eta orain lasai eseri bankuan deskantzatu, eta talde urdinaren txanda da. Aitor eta Beñaten txanda. Beñat hartu lekua, Aitor barkatu, eta hasi nahi duzunean. Haupa mote. Haupa Aitor! Bat, ongi! Jaba! Zakatu! Bi, primeran! Iru, oso ongi! Lau! Jaba! Bost! Sei, ederki! Zazpi, bikain! Epa! Ederki, Aitor, ederki dituzu! Zazpi guztira, eta orain Beñaten txanda da, beraz, Beñat! Bat bitairu, nahi duzunean! Bat! Lekutik hori da! Ongi, ongi! Bi! Primeran! Epa! Jaba! Iru! Hau da, punteria moten! Aipa! Lau! Ongi! Opa! Sartu da! Jaba! Animo Beñat! Sei! Ederki! Zazpi! Primeran zabiltza! Epa! Jaba hau! Zortzi! Ederki! Beñat, zortzi guztira, ez da batere gaizki! Finalerdia bukatu da, guazen danak aurrera! Zurtzagun zer bukatu da finalerdian! Jaba! Haze finalerdia. Lagunok, talde gorria primeran aritu da. Josuk 10 sartu ditu eta Nereak berriz 7 beraz guztira 17 puntu dira txalo baientzako. Primera. Oso ondo, eta bigarren finalerdian ikusi duzue Aitorrek 7 pusketa sartu ditu, eta Beñatek berriz 8. Guztira 15 eta talde gorriak finalera pasatuko gara. Zoriona biei. Baina badakizue, gure arrasateko lagunek motxila pare dotore eramango dutela, gure oroigarri bezala, eta zuen txalo ikaragarri hau. Hori da, Aizu eta Felipe oraindik gozeak dago, baina lasai finalistek asetuko dute, eta gero arte lagunok, agur! Txirri-pitxirri! Ongi etorri, Alferrontzien klubera! Gure aulkuei jarraitzen badiek, laster batean, nagi profesional bihurtuko aiz, kamarada! Esan, badut gogo pixka bat, noizpeinka, puska batean behintzat, Dolce Farenienten egoteko gogoa, bai, badukat. Isiltasun pixka bat, mesedez, konzentrazioa behar dugu eta, aulki, homologatua ekarri dute, kategorizkoa, benetan, lokuluskak egiteko, izugarria proposan. Are txabaletatik ekarri dut, doktorea, koloretsua, imilitan zuek, ortopedikoa, magistrala, nire ipurdiaren goxotasun paregabearen zat, ezin egokiagoa. Baina.
Baina, lapurrak, sekenak, nork kendu dik nire aulki zoragarria. Zuek izan zarete. Zuk! Zuek izan zarete. Zuek! Izan nahi zirri. Ni? Ez motel, ez. Nik ez diat nire aulkiaren beharrik. Nik badiat nire aulki, nire zerleku ultramodernoa. Eta txiribitonek ere bat. Eta begira, eta gainera, arrasateko publiko zoragarri honen baimenarekin, erakutsiko dizuet nire aulki berria. Entzun, ultramodernoa da bai, estilo modernista du. Zoragarria, diseinu zoragarria. Horretaz gainera, egokitua dago gizonen zein emakumeen gorputzerako. Eta garrantzitsuena, ipurdia goxo-goxo bero-bero edukitzeko, termostatoa dauka. Ederki berotu duk ipurdia oraingoan. Haxe sartako bat. Aizu. Hau oso arraroa da, ezta? Hemen norbait guri aulkiak desagertzen ari da. Nurritzen ari dira zera aulkiak, ezta? Ja. Espera. Bai, txiribiton, morokatua, bai. Baina tira, aulki bat gehiago edo gutxiago zea jola, Tira, ahaztu dezagun basapizti hori eta kitxo. Hori txedi izango dugunena, bai. Ahaztu dezagun, Ahaztu dezagun. Tira, niri jada, ahaztu egin zait eta... Ahaztu zait, ze buru txarra dudan dena ahazten zait. Ahaztu zait, ze buru txarra dudan dena ahazten zait. Ze baldarra naizen dena erortzen zait. Erori zait, ze baldarra naizen dena erortzen zait. Txikintu zait, zenarratxan naizen dena txikintzen zait. Zikindu zait, zenarratxan naizen dena zikintzen zait.
gaurko artistak zeintzuk diren. Adibidez lehenengoak Josu Diaz izena du. Arrasatekoa da. Spiderman pelikula ikaragarri gustatzen zaio eta telebistan dagoela aprobetxatuz. Bere amari muxu handi bat bidali nahi dio mendikan. Txalo, beretzako! Primeran eta finaleko bigarren partaida eta Peto Urdinez, Nerea Larrañaga Bergaratarra. 7 urte ditu eta gimnasiarre ritmikoa ikaragarri gustatzen zaio. Hainbeste gustatzen zaio, olimpiada batzuetara joatearekin amets egiten duela. Eta bai bere aita, bere laguna Ainoa, beste Ainoa eta Maria agurtu nahi ditu. Beraz, txalo zaparrada bat neska dotore honentzako. Eta orain datorrera gure tren maitea, Felipe! Iaba dundugun, hemen txazaldu da Felipe! Iaba finalarekin hasiko gara besterik gabe, beraz Josu, hartu zure lekua, eta hasi nahi duzunean, haupa Josu! Haupa Josu! Bat, erki! Iaba, ui! Animo Josu! Epa! Lasai, lasai eta konzentratu! Ui, ia! Lasai, Josu! Oain bai! Iaba horrela jarraitzuzun! 3! Oso ongi! 4! Bikain! Primeran zabiltza! Epa! Animo Josu! 5! Erki! 6! Ikaragarri! Ia! 7! Iaba! Epa! 8! Oso ongi Josu! Primeran egin du Josu, puntekia itzela daukazu! Iaba, Josuk 8 sartu ditu eta ikusten zagun Nereak zer egiten duen, Nerea? Hartu lekua eta animo hasi nazunean! Haupa, bat! Erki! Oso ongi! 3! Iaba, 4! Jesus, neska! 5! Iaba, 6! Iaba, animo Nerea! 7! Oain bai! Ia! 8! Iaba, 9! Erki Nerea, 9! Zure erki bilizia! Guazen dana gaurrea! Lagunok finala bukatu da! Aizue, ze finala, hori da! Josuk 8 sartu ditu eta Nereak berriz 9 beraz gure gaurko irabazlea Nerea dugu, zorionak! Gure txapeldun handia! Baina Josuk ere ikaragarri ongi egin du, beraz, Josuk raketa politia berezi du Josu zorionak, Ta txalo beretzako! Oso ondo, eta Nerea gure txapeldun dotore handiak, zuen txalo zaparra da eramango du opari eta bizikleta dotorea. Hori da lagunok, gure egin beharrak egin ditugu beraz orain jolastera joango gara, bai? Ederki ba, berarte lagunok, agur!
hipotenusa berbi, berdin, kateto berbi, gehi kateto berbi, gehi 7.026,
erro karratua, 17,126 nekatuta nago. Atxeden pixka bat egin beharko dut. Zainduko didazue zuek ondo bulegoa? Bai. Mi esker dizkideak. Eraso potolon! Baina, zer gertatzen damen? Zertan ari zarete birri eta txiribi? Kontxo! Txirri, lorezainak gaituk, lorezainak ikanpo larroxa izenez. Eta ustelduta hoenez, ureztatzera etorri gaitu. Ureztatzen eta denboraren makinaren proiektu ere ia ondatu didazu eta, Txiribiton, arreglatil follon. Baina, txiribi, nirri txiribito, baina zartan ari zarete, kontxo kriminalak zarete, zikin osoak, ospa hemendik, ospa! Konforme, txirri. Gu bagoasak. Baina sainduitzak ondo gure irudi publikoa, Zuen irudi publikoa, honezkero ere nahiko txartua dago zuen irudi publikoa, nahiko kakaztua. Gezurra, gu oso moñoñoak eta oso potxoloak gaituk. Egia esan, bi atorrante hauen irudia ikustea bakarrik. Lorea ematen dit. Nagi pusketa, Loti ederra! Isalda esnatzen? Txirri, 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 txirri. Txiribiton, improvisazion. Mirrita txiribiton! Kakasarra! Gure txotxongiloak desagertu dituk! Kopelaz, triste nago! Eta txiribiton ere triste dago! Guau! Erne lagunok, erne. Hemen badago baten bat guri gauzak lapurtzen ari dena, ezta? Alaxe alda, egia da gezurra. Beraz, norbait lapurretan dabil.
Nor, Txiribiton! Zer? Morokatua? Jakina, nola ez gara lehenago konturatu? Morokatu naskagarri hori harrapatzen dudenean, aderki berokutuko dizkiot bibotearen bizarrak, Baita izatza moztu ere, nire ez dit bat ere bildurrik ematen, morokatu, madarikatu horrek, bat ere izgainera. Arreglatutago, inbirri, morokatuari aurre egiteko, kakatia! Banekien Txiribiton xela, Impiusiblea baita tripatzar hori disimulatzea. Eixkideok, entzun ondo. Plan bat asmatu behar dugu egoera honi aurre egiteko. Ideia! Plan trampa bat asmatuko dugu. Berezia, fantastiko eta barregarria. Niri kasu egin, guazen. Aixoe, zer eragiten die kilikagarritasun izugarriak atu, Xaguek, Xagu! Espezial honi esker, ederkia izatuko dugu morokatua. Eta K.O. utziko diagu. Kontxo, mirri, mejoratzen ari haiz, motel, mejoratzen ari haiz, zorionak. Zuek, ale, bizkor, Eskutatu maiazpian eta itxoin nik kanpaiarekin agindua eman arte. Bera, zik kanpaia jotzerakoan guk lertu eraziko diagu. Txiribiton, zuloa! Katu xar bat mandu, moro du izena. Txiribiton, eman egurra, seinale eman deimirri! Prezipitazionistak, kaka induzue, kaka! Txiribiton, beste plan bat egin behar dugu, ekin! Bapo arrasate! Iupa! Munduko pasapiztirik, basapiztiena maltzurrena eizatu dugu! Zer egingo dugun? Esango dizuet. Orain, morokatuak bidai sideral luze bat egingo du. Ibiliko da bestelako galaxiatan barrena. Eta ondoren, itzultzen denean, ez duzue inork ezagutuko. Ez zuek eta ez zuek. Txintxoa izango delako. Bat, bi eta hiru. Bat, bi eta hiru. Ara gure pitxo!
histerikoa, Ni ez, ni oso lasai nago, oso lasai. Ni enago histeriko, ni peitxar. Histerikoa ez, historikoa, Arriba jasotzea ez da intzaia motel. Kontzentratu ondo eta Mieltxo Saralegiren errekorra hautsiko duzu. Etorri, hementxe duzu harria. Ufa, hau da barriko zkorra. Bai, atxondoko arrobitik ekarritakoa, primerako kalitatea. Baina ez altzegoen harri biguña horik. Ai, noski, Pepillo, harri guztiak oso gogorra dira, sendoak, puska ezinak. Ai, bala. Bueno, peliperi ikatzeman behar dio dala aztu dut. Ez izan oio guztia. Ara, 500 kilo besterik ez ditu, 500? 500 kilo? Bai? 500 kilo? Akabo fandangoa. Hau da, mutil koldarra, beldurtia eta kakatia. Aizue, 500 kilo ez diain beste ez da? Begiratu bestela, Apiko dut, gota, buelta nendik. Txantxa galanta egin dizuet, Lagunok, hobi izango dut peliperi lehen bailen deitzea, arrasatearrok nerekin asarratu baino lehen. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Pello buru solia data eltxoek eltzen diote, ama betik jandabi jantzitxanoa arlote. Tiri, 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 jo. Atezainaren semeak eskaileretan txiza, alabak kaka egiten du deitzen da Maria Luisa. Pello buru solia data eltxoek eltzen diote, ama betik jandabi jantzitxanoa arlote. Tiri, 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 jo. Atezainaren semeak eskaileretan txiza, alabak kaka egiten du deitzen da Maria Luisa. Alza Felipe.